Arratsaldeko 6:07 minutu dira, zuzenean gaituzue. Bilboko Bizkaia pilotaleku handi eta eder honetan. Eta begira, Armainak beteta daudela esaliteke. Urrutiko Etxea eta Irribarria. Bi mutil gazte. Bata oraindik ere mutiko mukizua, 19 besterik ez. Irribarriak eta elkarren aurteko finala jokatuko dute. Pronostikoetan inola ere sartu ez zitekeen finala txapelketaren hasieran. Irribarriak etorkizun ikaragarria daukala aurretik ia denek pentsatu arren. 19 urterekin lehenbiziko buruz-burukoan eta hasi behar izan zuen lekutik hasita. Pentsa, aurre kanporaketa bati egin behar izan zion aurre. Txapelketako ere konsideratzen ezen partida bat jokatu behar izan zuen txapelketa jokatzen hasi aurretik eta nork pentsatu behar zuen goraino iritsiko zenik bidean halako txapeldunak tartean izan da gainera. Bai, iritsi eginda Mikel Urrutiko Etxea berriz iaz txapeldun izan zen. Iaz, final aurrekoa galduta gero iritsi zen finalera, baina araudiak zehazten duena estuki beteta. Beraz, ezin zaio inolako erreparorik jarri. Orduan Mikelek egin zuen bideari, baina aurten jokatu beharreko partida guztiak jokatuta eta irabazita iritsi da. Bi pilotari handi izango ditugu gaur. Eta botilleroak ohikoak. Jon Apezetxearekin etzen abiatu Iker Irribarria. Baina azken partidetan bera izan du laguntzaile. Eta Mikel Urrutiko Etxea berriz. Pablo Berasaluze aurrera Apezetxearekin, Xabi. Jon Apezetxea, Arratsaldeon. Ze une, tentsioko uneak. Bai, urduritasunik ez guk ez, baina tentsio pixkoa badao. Nola dago Iker, ikusi dugu, emategu lasai txamar dagoela, eta zer esan diozu, zer egin behar du? Berea jokatu, disfruta zala eta berea jokatu. Berea jokatzen bado, partio aurreatetze izango da, baina lehenbizi disfruta zala, finalek ez beti jokatzen eta. Eskerrik asko. Eta Pablo Berasaluze harrapatzen saiatuko gara, aurrera, Elena. Pablo Berasaluze, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Tira, balduzue plan berezirik gaurko final hondirako. Zabalera sakeak ateratzea edo horrelakoren bat plan berezirik balda? Momentu ziteko zer berezik prestatuta eta ikusiko da. Gero partidua berzeran doan, da gero ikusiko da. Pilota aukerak eta egunean pixka bat urduri izan zen Mikel Urrutiko Etxea, ez dakit gaur lasaiago atera dan, plazagizona da, tira, ondo kudeatzen badakizki horrelakoak gaur lasai aterako zen oski. Bai, bera lasai da, bera momentuan kejatu zen, nik uste arrazoi guztiarekin, eta nik uste gaur ondo dago, eta berbera onde ematen duen ez. Dena izango da eman garrantzitsua, hasierako saketik hasita. Bai, hemen mano-manoan importantea dana da, eta zelan hartzen dan partida, Irribarriak asko ematen dio, eta Mikel ondo sartzen dan partida lehenengo momentutik, eta bera ematen badu, bera aukerak izango ditu ez. Eskerrik asko, Pablo. Bale, zuheri. Jon Apezetxea eta Pablo Berasaluze, biak ere pilota ez ezik beren mutilak ondo ezagutzen dituztenak. Eta slow motion teknologiaren bitartez goza dezagun irudi benetan ikuskarriak dira eta Mikel Urrutiko Etxea, Iker Irribarria, gaztetua hartu duen bi urtean, edo kasik urte batetik bestera ere esan liteke, izan ere berez finalean iaz sartu zirenak Aimar eta Bengoetxea ziren, gero oinatzek jokatzerik izan espazuen ere, eta gaztetu hartu duen urte batetik bestera. Ikaragarri, txapelketa guztik, hor aurreneko herrilan aurten hor lauenetan lehengo beteran uste gintzkin, baina biharren hortan ia gaztek presentatu juk, etorkizuneko pelotarik eta gaur finalene, baina hor aurre intzulako Irribarriak. Eta lehen esan detena, gaurko finala historin izan dan batekoz beste utxilekoa izango, Litekeena.
Urrutiko etxea eta Irribarria prest dago, epaileak ondoan dituela eta euren ganadoa Urrutiko etxea ere. Hau da burrunda, hau. Gorriz, Mikel Urrutiko etxea, Zarata Boztarra, gaur egungo txapelduna. Eta Urdinez, Zaramako semea, Mikel Irribarria. Eta ea nori egokitzen zaion, lehendabiziko sakea, hori ere garrantzitsua da. Epaileak ere aurkeztu dituzte. Txapa airean eta sakea Urdin. Iker Irribarriaren zazera. Benjamin Lazkano, arratsaldeon. Arratsaldeon. Sake Urdin dirua parean. Bai, pare zamarrian dago. Alderdia pixka da Irribarrian alde dago, baina bai, pare zamarrian dago. Gaur giro edarrekin da poza bat onduela. Giro edarra eta jokatzeko gogo ere bai hasiera honetan, edo? Bai, jendea gaur jokatzeko do. Osa, gaztian alde usi da dirua eta haber, espektazio ongia dago, haber, ze atatzen dan gero. Zeuk zeitxura hartzen? Bueno, hemen kontu berria da, zehantzako, gaztiantzako, baina hemen sareik ez dago, eta demezela jotzen baino pelotai dan emango jo. Eskerrik asko, Benjamin. Zuedi. Dirua gaztearen aldeko joerarekin beraz, makinetan ere alde handirik gabe, baina joko etxedenetan gaztea favorito, Arginano, Atano Amargarrena, Ladis Galartza, Fernando Arretxe, Ernesto Valverde ere ikusi dugu. Atletikeko entrenatzailea. Xabi Gabiren mezua gaur Ikerrek ea txapela irabazten duen, botea 9an eragiten badio, berea izango du. Eta Asier Rotegi. Pasako aldu kristala gaur irrik, bendurtuta gaude atzean. Eibarko astelenan gora sabaira joan zen pilotaka daura hemen izan balitz. Hortxe. Arratsaldeko 6ak eta laurden. Hasi da 2016 urteko buruzburuko finala. Botez eraman behar Urrutiko etxea, gongi erantzun dio. Irribarriaren eskuinka da, ona. Jaso Mikelek. Ezker sotamanoa gazteak, eskuin sotamanoa Mikelek. Botez orain Iker. Ezker horman sartu zaio, baina ederki atera du, eskuin Iker. Txokora orain, iritsi ingo da Mikel. Bera ere jokaldi egiten hasi da. Eta txapa bera joan zaio. Ikerren Aitona ikusi dugu. Irudi horretan, Urduri. Eta tanto bikaina jokatu hor Urrutik oso ondo jokatu zion, eskuien bilatuz. Baina Irribarriare arki moldatuek. Gero gaina txokon oso dutzik. Eta pelota gaipatuz, makina finaletan, atzenek urtetan, pelota baino, gehiago eta ikusio. Bai horixe. Eta ez urte asko atzera eginda, Ez da hilabete asko ere. Ez da asko ere. Ez da aste asko ere. Aurtengo txapelketan bertan. Eraman Urrutik, bikain. Irribarria, ez du askorik gozatu. Sotamano onna Mikelek. Ezker boleaz Irribarria, Mikel. Arro lekuten jarri du.
Ezker bolea, zeutxik gaztea. Mikel, ireki. Kontrakantxatik, eraman, sotamanoa, bikaina benetan. Haze tantoa jokatu duen txapeldunak, ikaragarria. Hemen arrotzeko bendurrik ez dago. Ez dagoenez, goiko arrastoa 7 metroko altueran dago, 10 metroko altueran dago. Goiko txapa eta handik gora, lehentxeago aritu naiz kalkulatzen, eta beste 14-15 bat izango dira, alegia. Sabaia 24-25 bat metroan izango da. Bi tanto bagarri jokatu izkion gaino gaur Irribarri horra aurreko kuadroetatik gozakaitzatzen hasiek. Hasiera bagarriek, Gero defenditu ondo indik, baina ja defentsa getzen balio. Da Urrutiko txea hasiera ikusgarri eman diola jutzatak. Hobeto ikusit, bi tantotan Urrutiko txea Irribarria baino. Urrutiren sakea, erra benetan jautzi eginda ezker boleaz jaso Irribarriak. Orain apur bat zabaleratu naita, ongi ordea Iker. Horre naita irekitakoa, baina eskuinez bikain, berriz ere eskuinez, oso ongi. Eraman eta luzatu gainera, haze tantoa jokatzen ari diren. Ezker bolea, hor nabikoa. Mikel, golea zongi. Sopoan kiutzi dagoa. Arrapatu ireki eta tanto! Zer izan da hau! Zer izan da hau! Urrutiko etxeak txokoan utzitakoa, tanto gogorra jokatu eta gero, hori ez da tanto hasieran izatea bezala, tanto gogorra jokatu eta gero, ikaragarria izan da oso ondo utzia. Eta Irribarriak arrapatu ireki eta tanto. Benetan sekulakoa izan dago. Nik uste pelota zaldatu dola Irribarriak etzekit. Tanto ikusgarri izan ditu giruek, Hasiera ikaragarri izan ditu. Oso. Baina Irribarria etzekit partidu hasiera komendi zaio. Neu ere, dinamika Urrutiko etxearen aldekoa delakoan. Bai. Ez te galintzea pasa, hoi ez te normala. Aukera izan ditunen Irribarria defensan askoz brillu gehiago izan dik, ataken baino, aukera izan ditunen ez dik osatu, ez dik aprobetxatu. Aurreko unetan bezala. Mikel Beldarrainek, Regio Emiliatik finala ikusten, aupa Urruti. Atletik eta Kikio delako batek, unibertsitaterako azterketak prestatzen ari naizela, partidu hasiera ikusteko atsedena egin dut, mereziko ote du. Aupa Urruti, bai. Honezkero hartu zara, merezi duela. Panpila dutx, ikusleen artean. Badoa Irribarria. Laburragoa, eraman Mikelek. Atzera Irribarriak, jaso Urruti. Azterka Baderra, sotamanuz Mikel. Gora. Hiru eta bat. Arrasas, bakon hartzen ari da gaztea. Irribarria. Berrogeita lau pilotak da orain arte. Eraman Mikelek. Labur geratu zaio, tejada kaskarra indu, gero ezker sotamanona, Urrutiko etxeak golea zeutsi.
daiteke pelota hau, Bai, ez du itzalitzen. Urruti behar gehiena gainea. Eskun Sotamanua Ikerrek. Ezker Sotamano bikaina Mikelek barruan. Pasatzen utzi dio, kanpoan izan zitekeelakoan. Baina garbi izan da hori barruan. 30 zentimetro bai. 2 eta 3, tanto erra jokatu dute. Baina hor Ikerrek jartzea kosta egintzaio aurreko pilota batean. Eta gero errazena egin du. 2 eta 3. Izetako Josek ez bidaian goizeko 11ak Mexikon eta final eder bat ikusteko asmotan distantzia ez dadila oztopo izan. Aupa Urruti. Urrutiko etxearen sakea. 6an Zain Irribarria. Ezker bolea zeman dio galanta Ikerrek. Azpiraino. Ezker Urrutiko etxea bolea zeutxi. Eman dio berriz ere Urruti. Gainean da. Iker txokoan da zero. Tantoa jokatu. Lehenengo tantoa gozatu da, hola harritu haitu da. Baina Iker Irribarriak aurretik atera duen pilota eta Urrutiko etxeak orain atera duena bata bestearen ondoan jarri eta dezentez biziagoa Urrutiko etxearena. Ikusita pelotak oso jokatzeko oso jokatzekoak denak, baina bestea dezentez zekenagoa. Bai, baina pelota onak eta ikusi onak oso normalak. Egokik irutzi zaizkian. Buru iteko. Partidu gogorra, hasiera gogorra izatik, Lauta bita ia pelotaka dezente. Irribarria. Ezker horma gehiagitxorekin. Urruti. Naita zabaleratzen, ari da. Eskun Sotamano bikaina ordea Ikerrek. Bikaina Urruti ere. Ikaragarria hau. Eta Mikelek. Eraman nalere. Atzera Ikerrek. Urrutiko etxea. Eraman. Txokoan zoragarri utzitakoa. Azte kantoa jokatu duten. Batak zein besteak. Eta Urrutiko etxeak eraman duen ura ezinezkotik oso urrutikoa. Eta jo duena. Eramatea. Bai. Batek galdetu mentzioak. Zer da errezena. Etenaldia eskatu du. Berasaluzek iragarkietaragoaz. Bost eta 2. Iker Irribarri aurretik etenaldia eskatu du Pablo Berasaluzek. Bere mutilaren zat. Aramarraren sakea. Eraman Mikelek. Eraman baino gehiago, luzatu gainera. Bosteraino, eskuinez ere zoragarri. Hola bildu, alture manda bildu. Ezkerkada ikaragarria Ikerrek. Oso ongi eutxi ordea Mikelek. Haze Sotamanoa. Ezkerbolea ere latza. Atzeak gainera. Iker. Zartada hundia, Mikel, jaso eta ireki apur bat, haze tantoa jokatzen ari diren. Ordu aukera, ezkerrez ormabiko luzea, ikaragarri, ematen oain atzeneko tantotan hasiera kostazaio, gozatzea,
pelota batean izkotik, keragarri gozatzen, haundik ematen, eta ondo eusten Urruti. Urruti ere erakusten ari duk Bengoetxea eta Imar baino luzeagoa dela. Eta pelotane eutxire ondo eusten ari zaio, ondo behartuta baino, tantotare baino. Gero ondo bukatzea behartzen dik, eta airek ikusgarrizko tanto ikusten ari gaituk. Ulebako miak dio Urrutik eskumako eskua bilatu beharko liokeela Irribarriari. Ari da. Bilatzen ari da, baina jartzaio. Honen eskuina ez baita beste batzuena, beste ezker batzuena. Txintxarri lokaletik, Txintxarriko katedra Irribarriaren alde, eman. Eta orain, xake hau ere erantzunik gabe geratu da. Xake pozoitsua benetan, hauxe orain arte, xakez partidako tanto bakarra. Baina partida gogorra doa, 7 eta 2 eta 95 pilotaka da. Gogorra eta oso ona doa, oso ona. Otxokiren mezua zenbat urte ditula Irrik, zer da hau, indarra anguloak, erakustaldia aramarrak orain arte. Hau esakea. Gaiztoa, eta honi ere zineutxi. Xake pozoitsua benetan biak. Aurrekoa oraindik ere gaiztoagoa, baina hau ere zinez pozoitsua. Hor duzu Urrutiko etxea, Urrutiko zaintsua, zimela, gorra. Baina orain arte, gaztea nagusitzen ari da. Orain ezkerrok masko jota, arazorik ez Urrutik, eskuinez Iker. Urrutiko etxearen sotamanoa. Ikerrena, ez hain luzea. Erti gozatu. Eskugozoa da benetan. Bai Urruti ere. Ezkerrez, hau ez baimeste gozatu Urrutiko etxea. Apur bat zabaleratuz. Pilotaka da, traketxa oraingoan. Ikerren, atzera Urrutiko etxeak. Eman dio Galanta Irribarriak. Eta Nikolai Gazi. Bederatzi eta 2. Zer ikusten ari da. Garikoitzek Krakoviatik lagun kuadrilla Gipuzkoarra animatzen. Hau da egurra hau. Zen olako pilotaka da gorainera. Bakersfieldik, Kaliforniatik zuzenean finala jarraitzen eta gozatzen. Goraintziak Jose Rekondoren partez. Jose Rekondo aztandarra, han bizida aspaldian. Eta han dira Jaka Urruzola, Sancho eta Gorrotxategi. Eta Jon Eskudero kazetaria ere bai, errazkindarra. Besarka da bana, Bakersfieldera. Bederatzi eta 2. Pilotari begiratzen dio hor Mikelek. Okerra hor dagoelakoan. Oskar Lasaundiak dio ikusgarria. Alaxe da bai. Haure gaizto eta luze eraman Urrutiko etxea. Eskuin sotamanoz Mikel. Berriz ere bai, gozo. Irribarria, hainbeste arrotu gabe baina bizi, ireki Urrutiko etxea. Birdu Ikerren. Urrutik ireki apur bat, gorra hainbeste behartu gabe Iker. Gainean da, eta kantoa gorri! Suerte apur bat egin behar bada. Oso zain ematezin, esku esatu eta txapa gainen. Izatek, behar du sakarra bituen, pelota zain eguen, aurra, ogen gartzin, baina bai gota suerte pixka batekin.
123 pilotaka da, aurtengo burukoan izan da, pilotaka da gutxiagoko partida osorik. Gogorra doanez. Eta benetan goi mailakoa. 3 eta 9, 12 pilotaka da azkenengo tanto honetan, hor duzue Urrutiko Etxearena. Suerte pixka bat ere izango zuen, baina meritu ere eman behartzaio. Defentsa handiko mutila da. Presari gabe diardu Mikelek. Eta hor ederki ikusi dugu, Suerte pixka bat, bai horixe, erabat ezker horman zen, Eta alde-aldera kolpea tira, eta... Ba, oso behartutako pelotaka. Tanto latza jogatuta baina. Eta partidu benetan gogorra, 123 pelotaka da. Eta 9-3ako. Asko. Eta pilotaka da kaskarrik ia alerik ez. Aurten etxe jauna ere hor duzue. Aurtengo presidente izana. Urrutiko Etxearen sakea aspaldiko partez. Ezker Ormarantz. Ongi irten zaio eraman. Ormabikoa bolea. Tanto bikaina Urrutiko Etxearen. 4-9. Berak ere ikusten du, aukerarik duenean. Errematatu beharra daukala, bukatu beharra daukala. Errestoa bikain izan depa. Errestoa aparta benetan. Azkoitiko kontsejupean, ja, 70 bat urterekin erean ibiltzen zen pilota hundi gozko-gozkoarekin. Sebastian Larrañaga, Azkoitiarrentza Sebastian Kozkor. Eta hor omendago begirik kendu ere egin gabe, pilota partidekin piztu egiten omendak izona. Besarka da hundi ba Sebastiani. Hau ere sake gaiztoa, eraman bikain Irribarria. Urrutiko Etxea, bolea Biurria, eta tanto. Bigarren izan da. Txistua badira, baina iruditzen zait, inolako arrazoirik gabeak direla. Bai, nahi dut eta bigarren motor izan dela. Horre heroinek, pelotoi, ezkerpa eta jaunen. Urrutiko Etxearen bolea ez da beste zenbaitena bezain luzea, Irribarriarena edo Ezkurdiarena bezain indartsua eta luzea, baina hor aurre xamarrean atzetik eraman, beste batzuk bezain luze jarri ezarren hor oso garbi. Eta gero aurrean hartzen baldin badu ikusi duzu, azken bitantoetan zer egin duen. 5 eta 9, garbia baino garbiago izan da hori. Urrutiko Etxea. Ezker bolea, zerantzun di oso bizi. Urruti Arro. Beste ezker bolea eder bat. Eta asko arriskatzen askotan ezan dabi? Ba, ikusten diek peloteot ezin dula eta ikusten taktikoki aldatu dula, bere jokue. Ikusten dek, pelota aukerakoa ikuste bali badu, aukerak antzekoa. Aukera xamarrekoa ikuste badu, zirto zart. Azkenengo 3 tantoetan hori ikusi dugu. Eta lehenbiziko biak ongi irten zaizkio. Baina azkenengo hau ez. 10 eta 5. Eserre bere buruaz, Mikel. Aitzipinaren mezua. Zer entzuten da ozenago, Mikel ala Iker. Izenak biak ere antzekoak dira eta ez da erresa bere iztea. Hori bai, Irribarriak
enpresari 270 joan zaio eskuin Sotamanoa. Erki gozatu du, baina gehiegi arrotutakoa. Eta esaten hasita izena bukatuko dut, Iker Irribarriak bere enpresari 270 sarrera eskatu dizkio. Urrutiko etxeak bereari 71. Eta Aitzi Pinaren beste galdera bat. 3 jok eta Olaizolak ezan dute beste txapelik irabaziko. Hoi etzakiu. Hoi ez dakiunez baino, urtetan batik bat Aimar buruz-buruako urtetan aurre eziak. Zail izango dik. Oraindik osorik ikusten ditugu bi horiek. Fisikoki eta guain osorik ikusten ditugu urtetan aurrea. Baina belaunaldi aldaketak eta askotan gutxien uste denea etortzen ditu, 2002 urtean uste genian txapelketa asterako Eugi eta Beloki eta Eugi puska batean hoiek izango genituela. Eta urte hartan bertan zenolako aldaketa. Irribarriaren zartza da. Ongi urrutiko etxea. Ederki Iker eskuinez ere. Ormabiko aboleaz. Atzera Ikerrek ongi gurutzatu. Ongi baino hobeto gurutzatu. 11-6. Eta piloteoan gazteak agintzen du. Kolpez gehiago da, bizkarra erakusten dio, eskuinez ere eman eta ongi gurutzatu. Eta fisikoki ondo. Eta fisikoki. Baina Oaindi partidu ringatxene. Baina orain partida erdia bakarrik joan da. 157 pilotaka da, oso gogorra lehen erdia. Partidu exigentea da, benetan gogorra. Oso gogorra. Beira non jarri duen. Zestapuntako pilotari abaliz bezala, ezkerrorman oin bat jarrita sekulako jauzia egin du. Zaratamarra, baina eramatea benetan zaila zen. Sufritu! Argi entzun dugu, sufritu esan dio bere mutilari, apesetxea mutileroa. Bengo etxea, jada galtzatxuria gerantzita, kaleko arroparekin, beste txapeldun handien ondoan eserita. Ikerren sakea, hau ez du gurutzatu. Sotamanoz erantzun dio Mikelek. Atzera Ikerre. Sotamanoa gozoa eta onna. Ikerrena ere ederra. Urrutiko etxea ireki eta gola bihurrik iganera. Ikuskarria. 7-11 etenaldia eskatu du apesetxeak Irribarriarentzat iragarkietarakoaz. 7-11. Irribarria zutitu da. Urrutiko etxearen sakea. Gozatu eta arrotzen duen Urrutik. Urrutik bai, biik, baina ze batera biik. Ezker Sotamano ikaragarria Urrutiko etxeak boleaz, ezker horma joaraziz. Apur bat ireki, baina eskuinka da lantza. Eraman Urrutik iritsiko da bai. Iker. Txapapera joan zaio. Eraita zeukanean. Den alde zeukan. Baina eskarpatea esatu zaio, dezente esatu zaio. Ez zeukan askorik arriskatu beharrik. Hau ere zen olako zatua. 8-11. Beste 11 pilotaka da, 164. Pilota zaila eraman du hor. Hemen txedugu. Botea eta gero barru aldea esatu zaio. Ezker hormak nahi zuen garaian kolpea tiratzen ez dio utzi. Hemen txeduzue. Aiko, Dezente gaiztotu zaio, bai.
Jo, behazpuntekin jo behar gainea hor, ezkerpatea hola sartu zaionek. Urrutiren sakea. Partida bizi-bizirik. Ezker boleaz. Urruti. Beste ezker bolea bat. Mikel Gomez. Beste ezker bolea bat. Batea, Eskuin ez orain. Ez du gurutzatu. Bikain Urrutiko etxea. Ezker bolea. Urrutik apur bat ireki. Erdik. Jaso Urrutik ordea. Haze pilota eraman duen. Iker zarta da. Urrutiko etxeak boleaz. Ezker Ormaio. Eta Dottore. Ikusgarri kantu hau. Dottore benetan. Eta nola Urrutire ikaragarria jokatzen, nola utxita. Urruti sekulako erakustaldia egiten ari da. Ikaragarri jokatzen. Gaztena zer da, baina... Eta orain artez, baina ze seriotasuna egin da, ze... Fisikoki nola eustu nahi da gaztea, eta... Ikaragarri irutzata. 12-8 iragarkiak. Eta 8. Iker Irribarria oraintxe itzuli da aldakeletatik. 12-18 tantoetako etenatietan horretarako baimena badute. Pablo eta Mikelen arteko komunikazioa. Ez dio askori gerparatu hor. Mikelek. Baina azte partida ikusten ari garen. Ikaragarria benetan. Baina gogorra izaten ari, lehen esaten duna, bukatzeko eta Irribarriakin. Baina asko gelditzen dut, eta ikaragaten dik, Gehiago jokatzen ari dek, gehiago dek, baina dagoeneko 12-8 eta 180 pelota. Eta 180 pilotaka da. Tantuko 9. Sotamano zerantzun bikaina, eskuin Sotamanoa kanpora. Hauxe, partida osoan izan den hankasartze bakarretakoa. Hankasartzea, baina gaina Sotamano erantzun ikeragarri izan den sakgen ez dik askoatu. Ez dik askoatzen ez sakatzen. Atzen alde bola batean, bai. Bola batean asko. Eta guain, ez dik askoatzen da erantzune aparta izan dek, eta bai, horla iru tardik hortan zintzilika datorren pelota atena sartu deko Sotamano da kapo aldeitzio. Azte partida ikusten ari garen. Serrano gure lakide ere ikusleen artean. Irugarrena erremontista oiaren ongoan. Urrutiko etxea. Bakea laburra azpiazpitik gurutzatua. Eta gero ezker gantxoa txapara joan zaio. Beherantzen, motxantzen, gelditu zaio pelota, kapo usua daurrea behartzin, da hor txapara zaio. Erremate klase hoitan izaten ari dek, parea, teirua baizkikia eskuatu txarri izan dunare, Beraki. Erratik apena, horrengo naita atera du sakea labur. Erki erantzuti Irribarriak. Ikerrek aterako usakea. Labur gaizto oso girantzun du Urrutiko etxeak. Ezker Sotamano latza. Orain biak ere sake bueltan opariak egiten. Juani Urkia
oso pilota zalea da, aginarra, Donostian bizi da, aspaldi honetan, erdi itxututa dago, baina alata guztiz ere, telebistan pilota partidarik baldin bada, nekez utziko omen du ikusi gabe, eta gaur ere badakigu begira dela, honi, usu handi bat. Urrutikoetxea. Gaur ere, labur eta gurutzatua. Eta oraingo ere, Xake bueltan utsegindakoa. Eta digan kasatzeo bat izan dela dien, nekeak denei erasaten dira. Behar bezala ez iritsi pelotortena, ez da iritsi behar bezala, bai anguloa jodik, eta aurrena ezkergantxo asmoa zin, baina gero atzereko momentu ero itendek eta gaizki jartzen dek. Baina hasi eran pelotai normale ez dira galtzen. Hemen duzuen. Lau tanto, Xake bueltan galduak, segidan. Irribarria. Eraman Urrutikoetxeak. Kontrakantxako oletatik erki gurutzatu du Ikain Urruti. Luze gainera. Iker oso motzean. Urruti ere bustuantxean iritsi da. Goleaka da ederra. Eskuinez berriz ere kontrakantxatik. Oso ongi. Oztatu gabea. Urrutikoetxea. Ere buruari denbora emanez. Ezker golea. Ikerren gantxoa. Hori ere bai baitauka mutillonek. Hori ere bai baitauka. Bukatzea behartzea askotan behartu du bukatzea. Eta 15 eta 10 gazte aurretik hor dituzue Aitonamonak, Ikerren Aitonamonak urduri baina pozik, itxaropentsu bostanturen aldea iragarkiak. Amabost eta 10. Otamanoz erantzun dio, ongi erantzun ere, Urrutikoetxeak. Gantxo, bizia eta ona. Oso bizia eta ona. Bosko Etxebarriaren mezua, Irribarriaren boleak zer, denak garbiak ez. Garbiak, isiba baino garbiagoak. Oso garbiak. Isiba baino garbiagoak. Ez zartak emateizkion. Hau ikusgarri kantu hau, Haze partidu ikusten nahi. Haze partidu. Hor izan dute, biegere txakalandi bat. Xake bueltan. Oaiko tantontan etzio behar bezala luzatu da gurutzatu, gehitxo, baina gero irrutik indu nahen merituk jarri. Bai, horixe. Gantxoa oso bizia izan baita gainera. Biak ari dira asko ez. Karagarri jokatzen. Urrutikoetxea. Gaiztoa oso. Eutzi eginda erantzun baino gehiago, bostera. Zerri izan dau ere. Beste ezker bolea bat. Urruti. Eskuinez. Deja da oso arroa. Berturrez. Atzera Irribarria. Urruti. Sotamano. Utsurekin tanto. Suerte handiarekin tantoa. Baina orain ere Xakeuel hau Xakeari eman dio erantzuna. Xake errestoa ikusi egin behar dugu. Ikustekoa. Slow motion jarri mesedez martxan lagunok. Hau ikusi beharrekoa da eta. Nola erantzun dio Irribarriak. Bai, hau bukaera izan da. Hau ere, pilotaka da. Bikaina eta hurrengoan berriz suerte handiarekin. Hemen utz egin du. Utzea sartzen zaio pelota. Baina Xakeari eman dion erantzuna da ikusi beharrekoa. Hemen. Begira. Aldea golpeatu. Bai. Benetan zan. Bai.
suertea ere, bai, denen beharra dago. Bostea. Amasei eta 11. Bat eta huts. Irabazten hasi da Irribarria, Bana, geroztik aurretik Gaztea. Eta partida une benetan garrantzitsuan da. Ongi irten zaio Mikeli, bikain erantzun dio. Zenolako konfiantza daukan. Sotamanoa, ona. Ezker bolea, erabat gozatu gabea. Mikelek atzera erki. Hori ere eraman, Mikel. Atzera nahi. Ezker Sotamanoa gora. Ezkexatu hor. Galera zitio pixka bat, baina hor urrutiko etxeak ez zeren kulparik ez dik. Pixka bat galarazi diola, bai, baina ez zeren errurik ez du hor. Aurreko pelotak nahi bezalatea, ez dik ontzatu. Eta gero hor urrutiko etxeak aurkarien nundik zetorkion ere etzekien, eta... Amabi eta 16. Espaldi honetan sakeari eusteko arazo handi egin dabiltza. Biak ala biak. Urrutiko etxea. Horrentxe dauka egin beharra. Horrentxe dauka urrutindu beharra. Isturik elkesede. Final honek ez du alagori merezita. Ezker Sotamano zerantzun dio. Beste Sotamano bat. Urrutirena ere ederra. Olea, ona. Mikel. Ezker Sotamanoa bikaina. Jantxoa. Erdi atzeratu du. Mikelek boleaz. Eraman. Mikel. Eta zer nolako aukera galdu duen Alferri Gaztea. Dena alde zuen horrere. Ezker Orman. Espero baino gehiago irten zaio, nahi baino gehiago zabaleratu zaio, ala eta guztiz ere dena aldezkoen. Eta nengoa txapapera, 13 eta 16. Eta bere aldekoak piztu nahi ditu hor, piztu nahi izan ditu urrutik, hemen txeduzuen. Ezker Ormari asko heltzen dio. Hemen ere alaxe gertatu da. Gorputzea etorri zaio pelotoi. Eta ala dejada etxeko aukera hona zein, baina sonare, Hor ikusi dugu esku orzoaren ikusi duela. Urrutiko etxea. Gurutzatua. Erantzuna ikaragarria. Sotamanoz Mikel Txapamano. 17 eta 13 eta Josan aurretik izan den polemikaren ondoren behin eta berriz esan beharrekoa du gaurko pilotak oso bizitasunari dagokionez oso arruntak direla. Oso arruntak eta azkeneko urteetan dozenaka eta dozenaka aldiz ikusi ditugula hauen ondoan jarrita karikaturak ziren pilotak. Ireki da txeo. Pelotan jokatzeko egokik, normalak, oso egokik. Eta beste askoren eskuetan oso motelak emango lukete. Bai, beste da aurten bertane bai. Pelota txar gehieiko, frontisetik, eragarri ateatzeien pelota asko. Baina urrutiko etxeak, hanka sartzea hundia hor eskura etorri zaio. Horrelakoak gehienetan gozatu, arrotu eta
Erki eraman ohi ditu, baina hau lurrera joan zaio. 18-13. Azkenengo etenaldi luzera. 5 tanturen errenta dotorearekin iritsi da Gaztea. Azken utxartea izango dugu iragarkientzat. Buruz buruko final handia ikusten ari gara Bilboko Bizkaia pilotalekuan. Irribarriak 18, Urrutiko Etxeak 13. Michel Etxeberriren mezua Angelutik. Jose Maria Palacios, Ogeta, El Ciclón. Iker Irribarria berriz, bomba atomikoa, beste mundu batean. Eta Mikel Urrutiko Etxea partida zailak iraultzen espezializatu da. Eta gaur ere alaxe egin beharko ditu zen, txapela. Bai, bukatutatzeo, Ez noski, ez bukatutatzeo, batu horra noski. Hau, exigentea fizikoki oso. orain dira asko falta da hemen. Nik gazteekin horrekin ilikara pixkeat. 19-13. Nola bukatzen ari da, nola, behartu hemen, oen bile bukatzeko nola iku. Jo bakarrik ez, dominatu bakarrik ez, gero askotan bukatzea behartuta, nola bukatu nahi da. Horra idek, difentzia eta zulo irikitzen. Indako Amaika. Amaika egindako, Airez lau, Sakez bi, Piparetaz beste bi, Dejadaz egindako bi ere bai. Ez Dejadaz egindakoa bakarra, bestea utxarekin. Edo Airez egindakoak 3 eta Ies eginda bat. Urrutiko Etxeak arki erantzun dio sake horri. Oletatik eskuinez, bikaina hau ere. Iaso Mikele. Eta luzatu. Berriz ere ezker hormara. Eskuinez berriz. Oraingoan ez dugurutzatu Mikel. Bolea. Irribarriaren zarpada. Boleaz. Ongi ezker hormatik atera. Antxo albezain luze. Erki gurutzatu. 20. Gaztearentzat. 20 eta 13. Hau ere tanko ikuskarria. Harritzen. Horra, ona, nola eskubie bilako dion, nola mandion alturen, nola gurutzatu dugun, pelota gaiatzen duzie eta gurutzatu bakarri ez, gurutik harri, Hau harritzeko tantoa izan dek. Eta nik ez dakit, ez daukagu beste etenaldirik egin beharrik. Eta orain artekoak pilotaka da bat bera galdu gabe egiteko modua izan dugu eta oztekoa da hori ere. Beti saiatzen gara, baina ez da beti erraza izaten orain honetan lortu dugu. Eta nik ez dakit Irribarria Gazteak lortuko ote duen gaurko final hau irabaztea. Nik ez dakit final 74-etatik abiatuta, txapelketa baino lehen sartu behar izan baitzuen atariko bat jokatuta Merino bigarrenaren kontra. Gero final 32-renak. Han berriz Arretxe. Gero final 16-renak. Bi txapendun menderatu behar izan ditu. Bi txapendun haundi. Eta gaur 3. aurrean. Aimar Olaizola 4 aldiz buruz buru txapendun izana. Bengo Etxeak txapel bat, baina zenbait final. Mikel Urrutiko Etxeak gaur egungo 3 txapelak bereak dituena. Eta 3 txapeldun txapelketa berean mendean hartzea, batek bakarrik lortu du. Patxi Eugik, 1996. urtean. Lehendabizi Galartza menderatu zuen. Gero Beloki eta gero Arretxe. Eta 19 urterekin pilotaren historia luzean inor ez da txapeldun izan. Ez dakit lortuko ote duen, baina lortzen ezpadu ere Irribarria egiten ari dena ikaragarria. Erki erantzun dio Urrutik. Irribarriaren eskuinka da. Erki gurutzatua, gainean da, jaso Urrutik, Iker. Erki gozatu du. Bolea zeraman, ordu aukera, ematera joan da ez du gozatu, Ormabikoa. Iritsi eta gurutzatu, gaizto, atzeraka etorri behar Mikelek, jaso, atzera Ikerrek.
8 pilotakada denera. Eta Iker Irribarria historiara pasat liteke. Inoiz izan den txapeldunik gaztena izateatik, baina garaipen zerrendetan agertzen denaz aparte, mutil honek badauka zirrara eragiteko gai bat. Historian oso gutxi, 20 urtean batek edo izaten duten doain aparteko horietakoa, eta mutil hau egiten ari dena, hemendik aurrera ezer egingo ezpandu ere, dagoeneko aurten egin duena ikaragarria. Eta nik ikara pixka baletxokan fizikoki baiteko gaur erakusten gaurko partidukin erakusten nahi dek golpea hola aparteko ibakarrik iztagoela fizikoare bai da gero taktika. Zet nola aida bukatzen. Gaurko partidu importantea hauen bukatzea, Eta partidu bukatzea importantea. Baina bukatzea eta asko oso ondo rematatzen bukatzen nahi dek. Irribarriaren azken sakea. Edaman Urrutiko etxea, gau ez da amaitu jaun Andreok. Bai, Iker Irribarria 2016 urteko buruz buruko txapelduna, pilotaren historia luzeko txapeldunik gaztena. Ikaragarria Irribarria, ikaragarria benetan. Mutil hau saietik apartekoa da. Eta gaur egin duena. Gaur ez dugu esan eta esan beharrekoa da. Eskatzen zuen. Jeseus! Zer egin zuen Irribarriak aurtengo txapelketan. Eta Mikel Urrutiko etxeak partida handia jokatuta. Baina jakina segula ez du hago jotzaile baten aurka jokatu. Eta partidu erdiak tebentzat ikaragarri. Gero partidu erdiak dik akasatzek edizki baino noiz ez buruz nekatuta gaur ikuste. Iketu ala partidu harrigarri izatek netzat. Handie. Aurrera Irribarriarekin Elena. Bejondo izula, Iker. Eskarrik asko, Elena. Zara, historiara pasatu zara, inoiz buruz burukoan izan den txapeldunik gazteena. Niretzako gazten hau zarrena, ikaragarri da, hau da, egia esan txiki-txikitati duken ametsa egi bihurtut eta, ezin sinistu no. 3 txapeldun haundi mendean hartuta, gainera iritsi zara gailurrera. Txatetena, netzako ikaragarrizko ametsa da, 3 txapeldun haundi, 3 txapeldun haundi kontra jokatzea ikaragarri da eta lortu izana eta txapela etxea ematea, zesanik ez. Finala, gogoangarria, gogorra eta oso ona, Iker. Zaila da ez, baina partidu honak itea, holako joku klasekin, baina nik uste hori erdi parten fallo desente inditula baibeak eta bainik, eta bestela oroar partidu gorra izan dela, eta Sake bueltan hor bolada batean izan zarete elkarri opariak eginez, baina gainontzean ikaragarri gogorra eta ikusgarria izan da finala. Beti aurretik izan zara gainera. Hemen importante aurretik hasi eta aurretik bukatzea ez, ni beti esatet. Aurretik hastea hobea dela, atzetik hastea baino, eta nik uste partidu gogorra izan dela, eta lortu dela azkenen ametsa. Plaza gizona zara gogotik. 2 aste, ia eutxiko ote zenion tentsioari, presioari, ia nola erantzungo zuen 19 urteko gazteak horrelako borrunda eta horrelako ikusmina sortuta eta lehen pilotakadatik, zurea eman duzu. Ni banekin hon hemen, irabazteko dena monbarra zuela, bestela Urruti bezalako txapelun handi bat ez da irabazteik. Baina, nik tensio arbarun izan dut, bulsatzuek setju nirotzen ziren tanto bukatzen zanen, eta horri buelta ematen ikasi dugu, ez azkenen nik uste okerrena pasan una Aimarren kontrako partidu izan zala, tensio ikaragarri ez egon da, eta azkenen aurreneko partidu ezan ez, olako tensioa nuna, baina pixkanaka gauzak ateatzen jundiela, eta gaur hobeto sentitu naiz. Ikusi alduzu garaipena arriskuan? Hemen, Urrutik egin beti hau arrisku ez, lehen urtean ikusi zu, ze txapeldunan, biek bolta hundien mantzitun, eta etzen inundik inoa konfiatzeik ez, baina lanen segideu, beti bezala, eta azkenen lortu dugu. Materialarekin polemika izan da, aste honetan pilota aukerak eta egunean Iker, jokatzeko pilotak altziren?
nik esan dizuen ez, material aukerako eta goguneni txapela irabazten etorrena eta ez materialakin burukan ibiltzea eta bueno, guztua behintze txapelakin etxea. Zure bi pilotetako bat asegartzeren altzen? Bai, alazan. Bai. Eskaintza berezirik baldu gaurko txapelak? Bai. Egia esan, eskerrak eman aizkiot Aramako jende da nahi. Tolosatik Joritz eta Garazi eguneri besarka da handi bat. Egun hauetan asko apoiau diatelako eta batez ere arre bai ez. Ikaragarrizko bolara txarra pasatzen nahi da. Eta bueno, buelta ematen dion eta dena batea gozatzen duen txapela. Bukatzeko, azterketa bat baino gehiago izan duzu aste honetan, tira, gaurkoa cum lauderekin atera duzu. Bueno, nik esan dut, txapelketaik importantena hause zala eta azterketaik importantena ere bai, eta bueno, behintzet, aprobatu laduzte dut eta pozik bat txar. Gajon deizula, gozatu, garaipena ez eta txapela ez, eskerrik asko. Bale, zuei. Iker Irribarria. 271 pilotaka da izan dira. Ruben Belokik esan du partida azkarrean Irribarriak irabaziko zuela. Baina 250 pilotaka dara iristera behartuz gero Urrutek aukerak izan zitzakeela. 270 izan dira. Urruteko etxeak aireko joko ikuskarria dauka, baina gaur gauza onerako pilotaka da gehiagio behar izan du airez. Botez jotakoak Urrutiko etxeak 56 izan ditu, eta airez 85 sekulakoa. Eta Irribarriak botez 92, airez 58. Alde handia. Lore sortabana eman diete pilotariei. Eta txapelin ordeari kopa eskutik hor duzue Aburto jauna, Bilboko Alkate jauna, eta orain Unai Rementeria Bizkaiko aldun nagusiak Aramarrari bestean Gipuzkoarrari eman behar izan dio. Txapela talillo jarriko zio. Eta txapela handia, beste txapeldun handi batek, 1976an eta 8an txapeldun izan zen pilotari ikuskarri batek, 61 kilorekin buruz-buruko txapeldun izan zen. Hemen txeiduzue, 3 txapeldun handi. Iker Irribarria txapela buruan eta ibili munduan haze erakustaldiak egin dituen aurtengo txapelketan. Eta Josan, ja titulu bat galdu duk. Ja, ez aiz azken txapeldun Gipuzkoarra, 89tik 27 urte pasatu dituk. Mila esker. Baina orain Irribarria duk Gipuzkoako txapelduna. Mila esker. Gainea pozik galdu Joritz eta Garazi. Urte gehiago pasatuk eta gainea pelotari esani. Eta netan konfiatu zuen guztioi. Besarka bat anantzako. Ikaragarri batek. Zorionak Iker. Emozionatu da Nacho. Pozik eta emozionatu da. Irribarria honekin azken eta Urrutiko etxea, biak gorengo joskan. Hemen txegin duzue. Ezin izan ditu lau segidean irabazi Mikelek. Irribarria gazteak eragotzi behitu hori. Haze txapelketa jokatu dira. Zer izan dau. Zer izan dau. Eta Urrutiren
iritziak ere bildu behar ditugu. Badator elkarrizketa setera. Eta bosteko ematera datozkion zalei ematen die eta irriño bat eskaini ere bai. Baina txapela irabazterik ez du izan orain honetan Mikelek. Xabi Anduezak hortxe du ondoan, aurrera. Hemen da gurekin bai, Mikel Urrutikoetxea. Ez da posible izan, Mikel? Ez alan da, azkenean saiatu gara, nik uste dut partidua ona joan dela, eta berak ni baino gehiago jolastu du gaur, eta zoru dindu besterik ez da, torrelako ezea kirola, nik uste dut txapelketa ikaragarri indula, eta nik, zorion du besterik ez dauka, nik uste dut egun berezi hauetan horrelako giroakin jolastea gauza ederra dela, ja finalean egotia, eta lanean jarraituko dugu beste final baten egoteko, nik uste dut horrelako egunak inoiz ez direla jazten. Baina eta berriz esan duzu, errepikatu duzu aurreko egunetan hori ez, gozatzea, partida ona jokatzea dela, garrantzitsuena, kirola dela, galdu edo irabazi, baina ez da momentu erresa izango zuretzat. Galtzea ez da inoiz momentu errezak ez, baina, ziako buelta gehiago eman behar. Nik uste dut onartu inbadela, gaur berak ni baino partidu behago jolastu daubela, momentu zehatzetan igual prezipitatu inaiz da aurrera zentsua joan naiz, baina, nik uste dut gozatu indutela, jenteak ere gozatu indu, eta esaten zuan zela, giro honetan jolastea egia esan ikaragarria. Mikel, partidako lehen erdia oso gogorra izan da, eta oso ona, bien aldetik gainera, hor aldetxo bat hartu du, gero utzi egin dio. Gero egia da une baten huts batzuk ikusi ditugula, baina hasiera batez ere gogorra zen. Bai, gogorra izan da, eta ni fizikoki amaia arte ondo aurkitzen nintzen, ez pena izan da, 16, 13 edo joan garenean, utz bi jarraian egin ditut oso nabarmenak, eta hor berriro markagailuan joan izait, ez? Eta horako partiu baten, horrelako utzak egitea, azkenean ordaindu egiten da, berak ikaragarri jolastu durako partiu zoan zehar. Ez daukat ezer gehiago esateko, nik uste dut gozatu indugula, berak ni baino gehiago jodio, eta zorion du besterik, hola, handakirola. Bere eskubiaren bila joan zara, behin eta berriz zabalera pelota eramanez, baina eskubiz ere ikaragarria da Ikerrek nola ematen dion pelotari. Bai, biekin ondo ematen ez ziola, ez? Baina, saiatu naiz pixkat mugitzen eta neukanean sotamanoz da ere ni gustora aurkitu naiz, hor pilotean biok nahiko parekatu ibili gara sotamano da sartzen ginen, hori pelotakaden bako osatzunen pixkat atera egiten zian atzea, baina, markagailuan nik uste dute tantua piloteatuak izan direla, eta azkenean pena, bigarren partean markagailuan joan izaidalako, ez? Buelta hundiak ematen, ikusi zaitugu, ez dakit gaur, noiz arte eutsi diozu itxaropenari? Zamaiera arte, beti bezala. Hemen lanean jarraitu behar da azkenengo tantora arte, eta horretara etorri naiz ez, bestela ez gineateke etorriko. Azkenean egun polita hoetan eta dozein partidutan kirolari batek dena eman behar du amaiera arte, eta hortan saiatu naiz ez, batzutan ondo urtetzen da. Beste batzutan ez, da gaur ez da posible izan, baina ziako buelta gehiago eman behar. Hemen lanean jarraitu behar da, saiatzeko beste final baten egotea, nik uste egun berezi hauek merezi duelako pena lanean jarraitzen. Zuri ere zorionak eskaini diguzun espektakulogatik eta eskerrik asko, eta jarrera hau erakusteagatik ere eskerrik asko, Mikel. Espero dut jendeak gozatu izana, bai frontoian egondan eta bai telebistatik ikusi dana, nire jarraitzailea pizkapenak nien egon modia, ni bezala ze, baina esan behar diet, lanean jarraituko dudala, beste final baten egoteko eta beste egun politzon olako baten egoteko. Ni esker. Mikel Urrutikoetxea, 3 txapelak bereak izan ditu. Eta, iazkoa ere inork ez dio kenduko. 2015ko txapelduna bera izan zen, final latza jokatuta gainera Aimar Olaizolaren kontra. Baina, orain buruz buruko txapelduna Iker Irribarria da, eta horretan lagundu dio Jon Apesetxeak. Jon Apesetxea, zorienak, zeuri ere. Eskerrik asko, berari eman behartakoa da, baina, guk saiatzen gara lasaitzen eta guztu saiatu indulaz. Gaztea zara, hala ere, 11 ikusitako zara pilotan.
baina Irribarriak egin duen bezalako txapelketarik ez dakit. Ikusi duzun sekulan? Ez, nik segula, ez zuzentzun bezala gaztea, nahiz eta leheno izango zianolago, ez? Bueno, Irujo eta Imarrek eta badakio txapelketa hundi egin juztela, baina honek induna 19 urteekin markatzeko, ez? Irujo izan zen azkena injustu ere, bere aurrenengo buruz-burukoan txapela jantzi zuen pilotaria. Bai, eta horari izan zen buna hundi bat, ez? Eta honek berriz, 19 urteekin hasi eta induna harrigarria da. Gainera gutxi duen jogukin. Konta iguzu, nola bizi izan duzun finala horra ulkian? Ez du bate disfrutatu. Sufritu ikaragarri, bera ongi ikusten du, baina alare sufritu indut, ez? Ikusten ongi bera, beste heldu zela, eta gero esperientzien gatik, eskurdiari buelta emantzin Mikelek Irujo Iroi finalen, eta azkenen buru lan asko egiten du, ez? Eta holo pioteri batzun kontra, etzala saio egiten segula. Eta espero altzen nuen mutilak haseratik eman duen maila matea? Ez, lasaia da, badaki, minio hasieran nervioso xamar, nabaitu eta esaten nun, honek ez dira gaur bere emango, minio. Gero ikusi dut, bi hiru pilotazu soltatu txula eta bera zela, hor eskuina egin indun lana markatuko nukenik gaur, ezkerra da bera, minio hor eskuina egin induna, harrigarria da. Pilotari urte askotakoa dugu? Suertea bado, bai, itxura guzia do, gauza polik gion bardia, zeti txapeldun bat ez da erreixa, ez, suertea hundia behar da, bai lesio eta dena, baina, suertea badu, maila hundiko piloteri izango da. Bukatzeko, Irujoren lesioarekin kolpe latza hartu zuen aspek, tira, ez dago hobeto azkenean ateratzarik buruz-buruko txapelketa enpresarentzat, Bai, egia esaten ebazo ez duen pentsatzen, ez da bat esartzea sei finaletan, hori realista izan bar da, eta gero bi sartu, eta gero finalean bat, eta txapeldun, harrigarria, eta gaine emetzi urteko motiko bat eginez. Baina, tarteka gu ere suerte laundu behar dio, eta txapelketa hontan laundu dio. Batira ospatu, zeuk ere garaipen, eskerrik asko Jon. Eskerrik asko zuheri. AFS-etxea ere pozik, baina ez omen du bat ere gozatu. Bat ere ez omen du gozatu. Aurkian sufrimendua, urduritasuna, tentsioa, eta gero esan duena guk ere alaxe ikusi dira gugako partidaren hasieran gozatu ezinik hasi du Irribarria, agindu ezinik, eta partidaren dinamika Urrutikoetxearen aldekoa izango zen pentsatu diegu, baina gero hasi du gozatzen ematen eta bai eman ere. Ikaragarrik eman bakarrik ez. Gaurko partidu irabazteko inbertzen eman fisikoki ondoan eta gero tanto bukatu. Eta tanto bukatzea behartu dik, asko eutxi ziok, bolara batzutan, partidu erdi arte ikaragarri izan den partidu. Eta Urrutik asko jokatu lehi dituzatak. Gero indizki hankasartzen, baina nekatutakon beti pasatzen dugu buruz-buru. Baina bukatzea behartu ditanto askotan da, gero bukatu indi gainea ikaragarri. Gaur erakutxik beste maila bateko pelotari gela mutil hau. Ez bakarrik golpea, fisikoa eta teknika. Beste upeleko sagardoa. Joa eta joaz aparteko beste gauza asko. Mutil hau apartekoa da. Eta 19 urterekin lortu du txapel nagusia. 3 txapeldun haundi mendean hartuta. Lehen da bizi Merino bigarrena aurrekanporaketan, ondoren berriz Arretxe, ondoren Jaunarena, gero Aimar, gero Bengoetxea eta gero Urrutikoetxea. Azken 3 txapeldunak eta Irribarriari aurtengo txapelketan tantorik gehien egin dizkionak 14 egin dizkio. Da zein da, Arretxe? Arretxe eta Aimar. Urrutikoetxeak 7 egin eta 9 galdu, Irribarriak 13 egin eta 6 galdu. Eta tanto latzak ikusten ari gara, errepikapen honetan. Sakez egindakoak 2 izan dira, bata bestearen segidan Irribarriarenak biak. Viajadaz egindakoak 3, 3 Irribarriarenak. Airez egindakoak 7 Urrutikoetxeak, 3 Irribarriak. Ormabikoaren bitartez 2 biak Ikerrenak. Eta atzean egindakoak 2 biak Irribarriarenak. 271 pilotaka da. 9 pilotakadaren aldea, 9 tanturen aldea izan baita.
baina airez jotakoetan alde ikaragarria. 56 minutu terdirazi joan partida. Eta emaitza, hause, Irribarriak 22, Urrutiko Etxeak 13 eta Pello Larralde trinketista handiaren mezu bat ere iritsi zaigu. Zorionak Iker Irribarria, buruz buruko txapeldun, fenomeno azara, ea laster probatzen duzun trinketean. Orain izango dik eskea honek, Bai, normala, gaztea eta txapeldun, Eta eman ditun erakustaldik. Txapelduna eta gero iristen den mutila. Saileti apartekoa mutila hau. Hartaldeti apartekoa. Hirugarren partida bat ere izango dugu eta hirugarren hau ere ez da edozein moduzkoa. Benetan maila handiko partida. Berez ezkurdia zen hemen ari izatekoa, baina Irribarriari laguntzen azken entrementuan orkatila erabat minberatu omen zitzaion. Azkenean oinez, ibiltzeko ere arazoekin erretiratu omen zen aldageletara eta gaur hobeto sentitu arren ez etortzea erabaki du eta gorkari eman dio aukera enpresak. Eta Helenak Manuel Olazabaldu ondoan Ikerren txapeldunaren aitona. Manuel Olazabal, zorionak. Eskerrik asko. Manuel, aste honetan zuk esana da, mutiko hau guk etxean algendun, sinetxi ezin da nago oraindik. Hori finala jokatu eta txapela irabazi aurretik. Oandikan gutxillo sinistea da. Oandik ez zindet asimilau, ala izin leiken nikan. 27 urte geroago txapela Gipuzkoara nork eraman da eta Iker Irribarriak. Bai. 14 hilabete debuto zula eta hasi aurrenetik eta finala bukatu arte, dana gara bat bukatu ditu, eta hori ikeragarri jain du, eta ez dago gehi oskatzeik. Final handia izan da, Manuel. Bai, handia izan da. Eta jende aldetik handare oso erantzun hona eta oso agradabli izan da. Esperaltzen nuen zuek, esperaltzen duten zuek, Ilobak eman duen maila ematea gaurko finalean. Pentsature, hori ezin sinistu, hori nola esango gendun ba. Debutatu urtean hori ingo dula. Hori zine sinistu. Ez. Asko sufritu alduzu finalean? Bueno, bai, beti sufritzen da. Baina, zer esango izut, pentsatzen gendun galdutare ondo da hola, eta irazita hobeto, baina galdutare ondo da hola, eta imertzan. Asibina imertzan. Ondo gara eta galtzen mau, oso ondo, eta irazten mau, handikan super ondo. Historiako buruzburuko txapeldunik gazteena. Ez dakit, hori nik zinak esan. Nik esango dizut, bai, 19 urterekin Ruben Belokik zeukan marka ondu du, 19 urterekin Iker Irribarria da, buruzburuko historian inoiz izan den txapeldunik gazteena. Hala esatezu eta hala txingoa. Nik ez dakit, baina hala esatezu eta... Horren beste kilometro egin dituzu batera eta bestera txikia zenetik Ikerrekin, eta gailurrean ikustea Manuela zepoza. Ni ze pentsatuko nuen bat txigitatik hasita. Bueno, beti pentsatzen nuen hau mutil hau pelotan ondo itxeik eta beti guztua joten izan. Beti ondo jokatzezun da galdute irazi dituzun, baina ondo, beti guztua, eta batzutan itzik ingabe eta tortzi ginen, amezketatik gaizki jokatuet, entrenamentu txarra indet. Bueno, urungo nobi ingo deuta, itzik ingabe tortzi ginen, baina holako gertatzea jeni jo zaurreket. Orain ospatzera joan beharko duzu, Ospako du, afaltzen da hor izangoa gaur, ikaragarria. Sagardotegian, ordizian. Sagardotegian, bai. Batira, ondo pasa. Invitatu zare, nahi bestu turri. Ondo pasa, eta benetan, ospatu familia hundia zarete gainera, ospatu denok lortutako balentri bat. Hemen gehanak, etxen gehatu janak, eta begira hundian danak, osatuko dugu. Zorionak, Manuel, eskerrik asko. Bai. Manuel Olazabal, pozik eta eskuzabal, bakizu Helena. Konbiatuta zaude eta joan behartzen nuke, Olazabal. Beizamako arraza. Eta goza ezagun etenalditxo egin aurretik beste tanto sorta eder batekin hori. Azkenengoa izan da Mikel Urrutiko Etxeari txapapera joan zaiona.
Eta Ikerri Ribarria txapeldun, Maider Rotegik Auristik Nafarroatik bidali digu mezua. Adierazpenetan, elkarrizketan, dotore Mikel Urrutiko etxea. Beno, final handia ikusteko itxaropena genuen, alaxe fortunatu zaigu. Final zoragarria ikusi dugu, zirraragarria, ondo jokatua, eta gogorra ere bai, 271 pilotaka da, 22 eta 13 bukatu den partidan, asko dira. Urrutiko etxeak 22ko bidean tanto gehiago egin izan balitu, 300 gaixe pasatzeko moduan ziren.